Zer iritzi duzue hezkuntzaren inguruan? Ez dakit, zer esateko. Ikusiot irakasleak azkenean, oinarte gure esperientziak ikusi duguna da, irakasleak inposabitzen ditzela ikasleeri euren gai edo euren ezagutzak, eta azkenean ikasleak itzen daren bakarra da, hori jaso eta ikasi, eta ez da. Eta hemen ikasi dugu irakasleek beste papel bat eduki beharko da, ez ikasleek. Guri modu inposatzaile baten erakutsi gola irakasleek ez daukela ikasleek ez daukela autonomik da hori geixo sustau beharko zela bakoitzek ez nahi duna, baina libertadi edukitzi itzeiteko eta gauzek iteko. Baite proposamenak iteko ikasli behasek geixo proposatzie da irakaslik ez agintzia inbeste, hau inberda, hau beste inberda. Eta ez da klase teoriko bat eman bezala, teorixe esplikazio ondo daula, baina baite parte hartzik. Euskeran egoera unibertsitateetan izartzen orokorren eta iruditzegu pixkat gehiago bultzatu beharreko gauza dela, eta unibertsitateak paper handia buka hortan, eta emisio pixkat. Eta aipatu dut nola eredua da gaur egun elebitasuna bermatzen duen eredu aukera bakarretako eta askotan ere horrek ez duela bermatzen, eta pixkat euskeran egoera inguruan gaizketan guain gogozta bai da. Oso kezkatuta gaude egiten. Euskararen etorkizunaz kezkaturik zaudete? Bai, oso, egiten oso. Zergatik? Eta denak emarko genuke kezkatuta gure ustez. Ez zailorako bat ere garrantzik ematen, eta parte oso hemen magisteritzan bertan ikusi dezakegu ikasle askok ez dakite euskeraz, eta iruditzen zaigu bai dela zerbait eskatzeko eta grabea gaina. Eta adibidez, ingleseko minorren eskatzeko maila bat euskeran eskatzezpena. Orduan unibertsitateak zazin behar duten gaia dela iruditzen. Erantzun bat eman behar dut. Iruditzen zait, hobetu dena dela, hiriburutan eta hola, euskeran aldeko apostu handigo bat iten nahi dela, pentsatzen delako euskerak, pentsatu nahi dut euskeran ematen dioten garrantzia handigoa dela, eta orduan horregatik iruditzen zait, euskeran aldeko apustua handigoa iten nahi dela gaur egungo hezkuntza. Baina hendik askoz gehiago margarren. Guk pentsatu dugu, hezkuntza aldaketa bat jasan behaula. Hezkuntza lomzeekin aldatuko, baina txarreako, eta gure ustez lomze ez da moduk egokina hezkuntza aurrera ateatzeko. Gure ustez aldaketa bat jasan behau hezkuntzak, baina errotik. Eta magisteritza fakultatetik kanpo zuzenbidean nola ikusten duzu hezkuntza? Guk adibidez ez dugu zuek bezala ikasten lomze deritzagun hau ez. Guretzako lomze lege bat da, ez da? Lomze sigla hauek esan nahi dute lege organika bat dela, ez? Orduan, zer esan nahi du honek? Lege hau ja aprobatua dago, ez da? Orduan, bete beharrezkoa da lege hau. Guk ikasten dugu bai, ez zuen bezain sakon, baina guretzako ere hainbat artikulu irakurriz, guk artikuluetan fijatzen bai gara, guretzako ere oso diskriminagarria da, eta guk, gure ikasle taldeak, proposatu genuen, agian pixka fuertea da ez, baina izan legeela inkonstituzionalia, proposatzea la inconstitucionalidad de la ley, ez da? Zein da zure iritzia hezkuntzaren inguruan? A mí me han puesto el marrón de tener que responder a esta pregunta, para empezar. Nosotros nos hemos centrado un poco en la inclusión, entonces han salido muchas ideas y sobre todo aparte de experiencias personales de cada uno de los que estamos aquí. Yo he tenido la mala suerte de estar en una escuela bastante monopupitral, pero no
sí, han salido ideas de la escuela chiquilla, de otras formas de ver la clase y que ayudan mucho a lo que es la inclusión. Entonces, la verdad que se hacen las cosas bien y creemos que si se hiciese un poco más en otros centros, pues probablemente iría mucho mejor. Pero yo creo que si giras la cámara un poco, seguro que alguno de las protagonistas que ha hablado ahora va a hacer una mejor, por ejemplo. Bueno, bukitzen du pixkat eskola txikitan, nola behaketzen ezautzen eta nola baten dien mailak apartez banatuta edade desberdinetako aurrak batea, eta horrek laguntzen dola, bata bestei laguntzen eta azkenen ez dala jendea etiketatzen. Eta horrek laguntzen dola azkenen danak integrauta dotea eta hor guztik ondo itea bere garapena. Berretxiko bilatu behar da. Ez dakit esan? Baixa erskuntzan. Zertaz eztabaidatu duzuen, edo? Guk zeai buruz ez? Bai. Nola zan? Eskola txikiak, Hoi da. Inklusioi. Hoi da. Azkenean komentatu dugu eskola txikiena ez? Orokorrean hasieran eskola txikien, ze gauza, baina gero bai kritika bat atea jo, ez? Eskola txiki azkenean... Bai, alde batetik esan da, alde positibo morun, euran hartin hobeto zautzen dile, harremanako bik dizela euran hartin. Elkarlaguntza asko da, hola. Bai, etxin morun sentiuten dizela, etxuko zapatiak eta eruten dabela, baina gero... Baina gero azkenean igual ez daudela horren irikita gero mundu zabaleako, ez? Irikita... Holako herri txiki baten bizitxe eta holako danak bardinak izaten di, euran hartin ondo zautzen di, baina gero juten dizenin eskola handi batea, ero hiri batea, ez dakizela gentiaz iratzen. Jo planteatu dugu bai, alko ditzaken eskola txikitako planteamendua edo sistema eskola handietan praktikan jartzea, ez? Hori, bai. Zer da gustatzen zaizuena? Nahi giena gustatzen zaitena da dagon girua azkenian, ez? Sortzen den giro ona, harremanak. Azkenean ondokoa benetan ezautuzula ez bizta. Benetan ezautuzula. Jaio naiz negarra eta gosean onda ama esnea behar dumeak tete beza bere lana ganan goseak duela mani ekarri naun bezala bentza zuen azala hori bekatu mortala goseak nindu nazita ez iezurta azalutzi akatu kasi kontatzeak ez du merezitala ere alari eskerrak eman beharra malurrak eman zidan jauten bizitzan zehar akrana ratoiak eta alakrana janakalean balekarra zaila emanak gosez borrokatzean akaktakar drama diotxamanak konfesatzean drama gehiago dakarrezin janak nere artean jakeukaztagarri zer larri sarri gosean buruak jarri zigun eta martxan jarri kristoa kristauan kristalak eskatzeko lau ogizarrek ez dute gosea aseko eta gainera arazoak poliziarekin goseak itotzen hau behar dut aldegin. Goseak errea den jendeak ez durrea ebastea jatea du xede. Goseak errea den jendeak ez durrea ebastea jatea du xede. Goseak errea den jendeak ez durrea ebastea jatea du xede. Goseak errea den jendeak ez durrea ebastea jatea du xede. Ta gurutzatzen dut Afrika herria erabilizankak autoa trena eta gurdia. Goseak nere bidean enau inuzten ufairean nere urdaliarra utxe zuzen du Marokora iristen naiz ontziratzeko garaiz natoru moreala ez naiz bidaian egin baraua bitu da gaua Andaluzian mendian zehar araua eguna lotan gaua oinez pasatu behar da Euskal Herrian bizi naiz gosean kartela rakurtu fisuski izan saldu zedean tala ere entzun behar autobus batean puto negro de mierda bigoz horren artean Agur! Bueno, hasia, Kaixo, hemen dazka baritz musika, bertxolaria eta astea suarra. Eta hoi izena aztu zait, hori jakoa da. Eta lehenengo mailan daude bilak, orduan galdera atingo jau. Lehenengo galdera, zenbat apostulu zian... Ez, ja da zindeu. Zenbat apostulu zeuden. Amabi, esan. Zenbat? Amabi, hola. Bale, eta
Izenak? Mateo bat, ja. Sentitze baino, ja ezin ez irakasle izan. Zan azue erligioi buruz informazioek da nik uste dauen hauzkia izango zuela. Ni ateua naiz, osake. Pasamo. Beste galera bat? Bueno, a ber, inbei guzti gure aita errezatu. Bat, bi eta hiru. Bueno, orduan erligioko irakaslek izateko ondo. Baina baino erderaz? Padre nuestro que estás en los cielos, ya está. Nik ezakit. Bueno, orduan bakarriken ikastoletan bakarriken mandezakezu, ja eredunez. Bale, eskerrik asko. A ber, lehenengo galdera, zeinek utzizun aurdun Maria? Felipe. Maria... Bigarren galdera esan familio oitan, zein da hon? Jesusen familia. Osea, oida, familia hoi, pues, esan izten, pues... Josepe, Peio eta Antxon. Etorrira irakasleentazioa, lomce legean aurkako galderak itea, eta ber, zer erantzuteko beraiek. Hasiko naiz. Je suis divine et je le sens. Tout ce qui m'arrive est renversant. Je le devine presque entièrement. Mon avènement est digne grand. Dès que j'entrouvre la bouche pour me mettre à l'aise, les autres se taisent. Ce que je dis est si troublant qu'il s'en reste quoi? Et les proballants. Mais je ne suis pas celle qu'on croit. Il m'arrive parfois de douter de moi. La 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 la. Je suis divine et je le sais. Tout ce que je fais est excellent. Je le devine sans faire exprès. Mon bel aura vous surprendra. Dès que je bouge mon corps, les gens qui me voient en demandent encore. La grâce chez moi est innée. On ne saurait dire, c'est presque parfait. Mais je ne suis pas celle qu'on croit. Il m'arrive parfois de douter de moi. La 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 la. Etorkizunean igual gune dagoen hori proposatzen dagoen irakasle eredu hori izateko. Bueno, nire ustez, eskola batean jotu magin bagea, nire kezkide hori da. Batzuk egon aldatzeko alde,
eta zerbait egiteko alde, aldaketa bat, o mejora bat, egiteko alde, eta beste irakasle batzuk, pentsatzek, ohituko daudela bizimodu batea, eta behaiek hainbeste materi badakere, nik hau egingoet, niretzako errezena da, nik uste talde bat bilatze baldin badeu, eskolan barrun, pixket, danai konbentzitzen dukun, igual zoze eitik nik uste guk errexo daukula hori aldatzea. Ze, ja, zaharru edin irakasli daula, ja, era batea zuk esan duzuna, antolautu ez dela bere burua hori pentetzen da, ja hori dira. Orduan, gu daukago inoiz aukera hori aldatzen jutuko, eta beste era batea azteko. Gudako pentsamendu berri hori, eta nik uste azkenean gurezko bera aldatzea, eta hori da gurezko. Nik uste gu konbentziu. Ez baldima, talde bat sortzen badugu, eta ez baldima sentitzen badea pixkanaka transmitibu. Aldatzen jutu. Hitz egiten ari ginen inklusibidadeari buruz, eta hor, ez dakit, nire ustez asko esaten dugu sistema aldatu behar dugula, eta nola ezin dugun aldatu sistema, ezin dugula ezer egin, eta azkenean egiten dugu jende guztiak egiten duena, eta orduan horrela ez da aldatzen sistema. Orduan guk ere eragiten dugu sistema ez aldatzea. Nire ustez egin dezakegu desberdin pentsatu eta bilatu guk ere gauzak egitea, ez dakit sistema aldatzeko, baina bai bintzatu guk egiten dugu aldatzeko. Eta ez kopiatu aurrekoak egiten dutena.